Goazen elkarturik piztuta fedea, argitan zabalik maitasun bidea. Entzun dezagun apaltasunez, entzun dezagun jaunaren hitza, bere hitzetan gure egia, gure indarra, gure bizia. Goazen elkarturik piztuta fedea, argitan zabalik maitasun bidea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, aitor ditzagun geure pekatuak, misterio santu hauetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Jainkoa guztidun beti erekoa, zuzendu zeue gogora geure jarduera. Zure seme maitearen izenean fruituen ugari eman dezagun. Zurekin eta Espiritu Santuakin batean, jainko eta regebizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Ebearrei egindako gutunetik. Apaiza, egunero ari oida bere kultu zerbitzuan, pekatua inola ere kendu ezin duten opari berberak, behin eta berriz eskaintzen. Kristo ordea, pekatuengatik opari bat bakarra eskaini ondoren, jainkoaren eskuinaldean eseri zen behin betiko. Eta orain, jainkoak etsaiak oinaulkitzat noiz jarriko dizkion itxaroten dago. Izan ere, opari bakar baten bidez, beren betera eraman ditu, jainkoarentzat behin betiko sagaratuak direnak. Aitorpen bera egiten digu Espiritu Santuak ere hau esatean. Ona hemen etorkizunean, haiekin egingo dudan ituna, dio jaunak. Bihotzean ezarriko dizkiet neure legeak eta buruan idatziko. Eta haien pekatuaz eta gaiztakeriaz ez naiz gehiago gogoratuko. Horrela bada, pekatuak barkaturik daudenean, ez dago pekatuen barkamenerako opari beharrik. Jaunak esana. Apaizarazu Melkisedek bezala betiko. Apaizarazu Melkisedek bezala betiko. Ona jaunak nere jaunari esana. Eseri nere eskuinean, zure etsaiak oinazpian jartzen dizizudan bitartean. Apaizarazu Melkisedek bezala betiko. Ziondik zabaltzen du jaunak zure errege makilaren aginpidea. Mendera itzazu guduan etsaiak. Apaizarazu Melkisedek bezala betiko. Zu nagusi garaipen egunean santutasun distiraz. Gaztetasun ihintza datorkizu egun sentiaren altzotik. Zine egina du jaunak eta ez da damutuko. Apaizarazu Melkisedek bezala betiko. Apaizarazu Melkisedek bezala betiko. Aleluia, aleluia, aleluia.
Asia da jainkoaren hitza, Asia jainkoaren hitza da, ereilea berriz Kristo, honi aditzen dionak, betiko bizia izango du. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jesus berriz ere irakasten hasi zen itsasertzean, eta inbeste jende bildu baitzizkion ondora. Uretan zegoen txalupa batera igo eta bertan eseri zen, jende taldea berriz lehorrean zegoen itsas bazterrean. Gauz asko irakasten zien parabola bidez, hitz eginez. Horrela ari zitzaien bere irakastaldian. Entzun, behin batean atera zen ereilea, hasia ereitera. Ereitean zenbat alebide bazterrean erori zen, eta txoriek etorri eta jan egin zuten. Beste zenbait harri artean erori ziren, lur haundirik ez zuen lekuan, eta xaleko lurra izanik berehala erne zen, baina eguzkiak jo orduko erregin zuen, eta sustrairik ez zutelako ihartu. Beste zenbait ale zazi artean erori ziren, eta zaziek astean ito egin zuten hasia, eta ez zuten fruiturik eman. Gainerakoak lur honean erori ziren, eta erne, hasi eta fruituak eman zuten. Bateko 30, 60 naiz 100. Eta ohar hau egin zien Jesusek, entzuteko belarririk duena, entzun beza. Bakarrik gelditu zirenean, 12ekin batera, berarekin zebiltzanak parabolaren esanaia galdetu zioten Jesusi. Eta honek esan zien, zuei eman zaizue jangoikoaren erreinuaren misterioa ezagutzea. Kanpokoei ordea dena parabola bidez ematen zaie. Liburu santuak diona bete dadin. Begiratzen dute bai, baina ikusten ez. Entzuten dute bai, baina ulertzen ez. Horrela, ez dira jaunaren gana bihurtzen eta etzaie barkatzen. Eta esan zien gainera, parabola hau ez duzue ulertzen. Nola ulertuko duzue orduan gainerako parabola guztiak? Ereileak hitza ereiten du. Hitza ereitean batzuk bide bazterrera bezelakoak dira. Entzun bezain laster, Satanasek etorri eta haiengan erein den hitza kendu egiten die. Beste batzuk harri artean bezalakoak dira. Hitza entzutean bere laposik hartzen dute, baina sustrairi gabeak eta iraupen txikikoak izanik, hitza dela eta estuazun naiz erasoaldiaren bat sortu orduko huts egiten dute. Beste batzuk berriz, zazi artean bezalakoak dira, entzuten dute hitza, baina mundu honetako ardura, diru gozea, eta bestelako grinak nagusitzen zaizkie, eta hitza ito egiten diete, fruiturik gabe utziz. Eta ona, nor diren lurrona bezalakoa. Hitza entzun, onartu eta fruitua ematen dutenak. Bateko 30, naiz 60, naiz 100. Jaunak, esana? Ez gara zuri jauna. Parabola ederra gaurkoetan, askotan entzun duguna, batzutan ere nik usteet otoitz egin duguna berarekin, eta Jesusek esplikatzen dugu parabola hau zer esan nahi duen. Besterik ez dago parabola honetan esateko, berak esan,
eta berak esplikatzen du. Baina berak esaten du batzui hitza eman zaiela. Beste batzui ez zaie eman. Batzuk Elizara etortzen gera, beste batzuk ez dira etortzen. Etortzen garenak ez gera obiok, inor baino, ez? Doai bat gehiago jaso dugu Jangoikoaren gantik. Jangoikoaren hitza, hori bai. Jangoikoaren hitza, eren doaia hartzen dugu Elizan bizigeanok. Orduan, gutako bakoitzari galdetuko zaigu aizu Jangoikoaren Jesukristoren hitzarekin zer egin duzu. Nik bialdu dizut hitz hau zu elikagai bat edukitzeko. Gozea duzun hori honekin janalizateko. Eta hor da, gure eginkizun nagusiena, hitza lur honean erori dadila. Esaten du baten, ez da? Hitza batzutan zaziarekin bat egiten duela eta zaziak ito egiten du. Beste gure pentsamentua sartzen ditugulako, ideologia desberdinak sartzen ditugulako, edo kanpotik datozkigun gauzak hartzen ditugulako, eta Jangoikoaren hitza baino indar gehiago ematen diogulako. Baina hortan ez nahi zentratuko, baizik eta lur honean. Hortara gaude gu deituak, lur ona izateko. Eta galdetu dezakegu, zer da lur ona edukitzea? Lur ona edukitzea bizitzea da. Bai? Lur ona gera, ondo gaude eginda. Ni ez naiz baserritarra, baino badakit, jakitun nahi zuek bezala, urtetik urtera lurra moitu inberdala. Eta moitze horrek egiten du lur hori bizitu. Eta hor landatzen da eta segituan ertetzen da. Guri zer mugitzen digu? Guri mugitzen digu otoitza. Lur ona gara. Baina otoitza behar dugu lur hori hitz hau aurre atatzeko. Eta hortan faltan gaude, askotan ez? Geure elkartetan, geure bizitzan. Lur ona izateko otoitza behar dugu. Decía que esta parábola es espléndida porque se puede tocar un montón de cosas y el Señor nos quiere decir un montón de cosas con esta parábola, pero nos dice, y esto es lo que yo hoy quiero remarcar, que la palabra se les ha dado a algunos, no a todos. Y esos algunos estamos aquí, los que venimos a la iglesia. Dios es para todos, claro que sí. Dios ama a todo el mundo, claro que sí. Pero la palabra, que es un don muy grande, se nos ha dado a algunos, no a todos. Por lo tanto, Jesucristo en esta parábola nos está hablando a nosotros que recibimos la parábola, nosotros que recibimos la palabra, ¿qué hacemos con ella? ¿Nuestros pensamientos, nuestras ideologías, nuestras cosas la ahogan? ¿No tenemos profundidad para que la palabra toque nuestro corazón? ¿O vivimos en una superficialidad que nada cala? Y Jesucristo dice, aparte de eso, que también hay, y también los hay en la iglesia, hay otro tipo de vida que vive con una tierra buena. Y en principio todos estamos hechos con esa tierra buena, Dios nos hizo y estamos hechos con tierra buena. Pero ¿qué es lo que pasa? Que muchas veces no hemos trabajado esa tierra y la palabra no tiene cabida en nuestra vida. Por eso es importante
sabernos que estamos bien hechos y que tenemos que cuidarnos. Nos tenemos que cuidar con la oración que remueve nuestra tierra, remueve todo el pozo que llevamos dentro con los años. Es que llevo haciendo esto toda mi vida. Oye, pues igual lo voy haciendo porque es mi inercia y no es voluntad de Dios. Igual eso tiene que salir de mí. ¿Sí? Entonces, la oración nos hace remover, por eso humanamente la oración no nos apetece, porque nos remueve nuestra alma, remueve nuestra tierra, y el remover nuestra tierra hace que nos desestabilicemos. Cuando hay tierra compacta, yo piso y no me hundo, pero cuando hay tierra removida, yo piso y se me hunde el pie. Lo mismo con la palabra. Si hay tierra compacta, la palabra no entra, no tiene hueco. Pero si hay tierra movida, la palabra entra y sale, da fruto enseguida. De la misma manera que el agua, el bautismo o cualquier otro de los sacramentos, ¿no? Hacen su efecto, pero no nos mueven a una conversión. Y los sacramentos hacen su efecto, nos perdonan los pecados, nos hacen hijos e hijas de Dios, pero ¿de qué me sirve ser hijo o hija de Dios si yo a través de ese bautismo no he tenido una conversión? Sigo como antes. Está muy bien los sacramentos, pero detrás de esos sacramentos nos tiene que llamar a la conversión, a un cambio de vida unido a lo que nos llama el Señor, ¿no? A parecernos más a Él. Nada de grandes cosas, de levitar, de volar y de hacer grandes milagros, ¿no? La conversión es esa, cada día convertirnos, parecernos más a aquel que amo con locura y que me ama. Pues eso le pedimos hoy al Señor, que trabajemos nuestra tierra interior y que podamos, y sobre todo que pueda la palabra, hacer grandes cosas en nuestra vida, en nuestra tierra, en nuestro corazón. Espirituak eragin eta Jesusekin bat eginez, aurkez dezaizkigun aitari geure eskaiak. Egi guzu Eliz elkartea osatzen dugun hoi, zeure espirituaren indarra Jesusek utzi zigun misioa leial betetzeko. Ezka dezaiegun jaunari. Egizu izan gaitezela bihotz zabal, bakardadean naiz ezinean daudenentzat, adinekoentzat naiz gaixoentzat, gutxietxi eta baztertuak daudenentzat, zeuk dituzun maitasun erakuts diezaigun. Ezka dezaiegun jaunari. Egizu, ager daitezela espirituak, Eliz elkartean piztutako eginkizunak, banatutako karismak eta evangelizatzeko zerbitzuak beteko dituzten bokaziodunak. Ezka dezaiegun jaunari. Onartzazu hildako geure zenide guztiak zeure besoetan, Kristoren garpenean parte hartuz, bizi betea goza dezaten betiko. Ezka dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna, zerru lurrain jangoikoa. Zure eskuzabletik hartu dugu orain ikarrizugun hogi hau. Lurrain darak eta gizakeren lanak sortua. Hau xengo zaigu, betiko zorenaren hogi. Bedeinkatu azu jauna, zerru lurrain jangoikoa. Zure eskuzabletik hartu dugu orain ikarrizugun ardo hau. Matxoen darrak eta gizakeren lanak sortua. Hau xengo zaigu, betiko zorenaren edari.
Nideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren opria jangoikoari eskaintzakoan. Begira jauna begi honez, geure eskaintzari, eta zagara ezazu zeure espirituaren indarrez, guretzat zabamen sakramentu gerta dadin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagari, nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainkoa guztidun beti ere korri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren eriotza ospatzen baitugu, fede bidez, haren piztuera itortzen, eta itxaropen sendoz, haren aintzazko etorera itxaroten. Horregatik santu eta ainger guztiekin batean, goresten zaitugu beti eta beti, abesten dizugula. Santu, santu, santua, dira guztien jaiko jauna, zeru lurra, beterik dauzka, zure diztira, osana, zeru Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren itorri. Egitzazu bada, santo gerrauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez atitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Berean, afalondoan, kalizarturik berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zera la jauna, berri zentorriak, Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zure eskerrak manez aldrean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eta hildako guztiak ere, arritzazu zure horpegaren argitan. Errukizak izkiguarengo guztiok betiko bizia eritxe ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure dizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorezitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruta. Zeruan bezala lurrean ere. Emai usu gaur egun montako gea. Barkatu gure zorrak. Guk ere gure zorrunei barkatzen diegun ezkero. Ez Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emagu zupakia gure honetan,
Zure errukiari esker bekatutik garbi bizigete zen eta ez du aldietan zendo. Betiko zurenaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pake uzten dizuet neure pake ematen. Begira zure elizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea. Eman batasuna, erregizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue alkarri pakea. Jangoikoaren midlotxa, zuk entzun dezu munduko bekatua, erruki jauna. Jangoikoaren midlotxa, zuk entzun dezu erruki jauna. Entzun dezu munduko bekatua, ema egozu, bakea. Hona hemen, jangoikoaren midlotxa, hona munduko bekatuak entzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, ez da izin hor zure litxan zartzeko. Baina ezazuz bat eta zendatuko nahiz. Ostian bizi Egin dezagun otoitz. Jainkoal guztiduna, bizi berriaren grazia eman deguzu, egizu postu gaitezela beti bai honetaz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedenka zeitzatela jangoikoal guztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean.
batek Mariari, liho graziaz betea, jangoikoaren semeari, emango diozu sortzean. Goizarratxeta eguerditan, amagorezten zaitugu, aingeruaren hitzak berak, guk ere izaten ditugu. Eskerrik asko etorri zaten guztioi zaindu zeitezte eta jauna lagun bihar elkarrek usten du garratzalde eta gabon bat izan ezazuela.